Tolosaldea garatzen duela 23 urte sortutako garapen agentzi bada, eta bere garaian sortu zen eskualdea krisi sakon batean murgilduta zegoelako. Bere helburua eta bere xedea azken finean da eskualdean enplegua sustatzea. Eta horretarako bide desberdinak jorratu izan du dira. Bai ekintzailetasuna bere lanpostua sortzeko prest dagoen jendearekin, enpresa sail bat dauka eskualdeko enpresen lehiakortasuna eta maila hobetzen laguntzeko, badauka turismo sail bat nolabait ere turismo alorreko eragileekin lanketa bat egiten duena eskualdearen sustapen turistiko egiteaz gain, badago migrazioa bezalako zerbitzu bat, kontsumitzaileei zerbitzu bat ematen zaie, eskualdeko udal guztiei ere zerbitzu bat ematen diegu. Orduan, azken fine laburtuz, esan genezake, Tolosaldea garatzeneko zerbitzu guztiak daudela pentsatuta edo daudela antolatuta bi ardatzen inguruan. Ardatz bat da sustapen ekonomikoa eta enpleguaren sustapena azken finean, eta beste ardatza da eskualdetasuna. Hau da, gure eskualdeak bereziki konplexua da, 28 herrik osatzen dute, eta horre ikusten da, gurea bezalako erakunde bat oso plataforma egokia dela eskualde mailako egitasmoak martxan jartzeko. Tolosaldea 56.000 biztanlez osatutako eskualde bada, aipatu dut bezala 28 udaletan, 28 herritan banatuta daudenak. Esan daiteke eskualde hau dela Gipuzkoako eskualderik gazteena, hau da, demografikoki gazteen tramuetan portzentai handiena daukan eskualdea da. Lan merkatu hori dagokionez esan daiteke momentu honetan azkeneko 2 urtetako hobekuntzari esker langabezia 10%tik gora dagoela, 10,8an dago, 7 batetik abiatu ginean eta ibilik ere 14 inguruan ere, hau da, hobekuntza bat ematen ari da. Gure eskualdearen egitura sektoriala edo ekonomikoari begiratzen baldin badiogu, esan beharra dago eskualde industrial bat dela, nabarmen. Gure lanaren, gure enpleguaren 40%tik gora industrian dago gaur egun. Industriaren barruan, nabarmentzekotan sektoreren nabarmenduko genuke sektore metal mekanikoa. Hori da, nolabait ere, beste guztien gainetikan agerian geratzen dena. Azkenean, bere garaian papergintzaren sektore auxiliar bezala sortzen joan ziren haiek, gaur egun beste bide batzuk jorratuta gero protagonismoa bereganatu dute industriaren barruan. Industriaz aparte, alare, nik uste aipamen berezia merezi dula merkataritzak. Gure eskualdean merkataritzak eta hostelaritzak suposatzen dute enpleguaren 20%tik gora. Eta hori asko da. Ikusten da, nolabait ere, batez ere txikizkako merkataritzako oso sare potentea daukagula. Euskadiko, seguruna indartsuenetakoa. Eta baita ere, merezi du aipamen berezi bat, lehenengo sektoreak. Lehenengo sektorean, nahiz eta beste biekiko pisu txikiagoa izan, eskualde honetan daukan pisu erlatiboa beste eskualdetan baino handiagoa da. Orduan, zentzu hortan ere, horrek adierazten du pixka bat, baita ere zein den gure jatorria eta zein den gure izaera. Esatzen baldin bagera pixka bat, gure eragile ekonomikoetan, ikusten duguna da, gure enpresen 93%a mikroenpresa dela. Hau da, 10 langile baino gutxiagokoak direla. Eta ia guztiak dira hornitzaileak, hau da, amaitutako produktu oso gutxi dago eskualde honetan. Eta hori da daukagun handicap importantenetako bat. Azkenean, enpresek proiektu berriak bideratzeko edo merkatu berrietan lanean hasteko edo inbertsioetarako beren neurria beharko lukete handiago izatea eta kasu honetan hori zailtasun bat bihurtzen da. Hori egungo egoeraren argazkia. Guk Tolosaldeari begira, garapen agentzitikan eta Leiberritikan identifikatuta dauzkagu zenbait erronka. Horietatik nagusiena izango litzake lankidetzarena. Ez da gurean bakarrik ematen, baina gurean ere ematen da. Lankidetza 3 zentzutan. Lankidetza publikoa, hau da, eragile publikoen eta udalen arteko lankidetza ezinbestekoa da. Sustapen ekonomikoari begira, gurea bezalako eskualde batean, eskala minimo eskualdea da. Udal mailean sustapen ekonomikoa ez da eraginkorra, gutxienez eskualde mailakoa izan behar du.
Bigarren lankidetza mota izango litzake pribatua, hau da, sustatu beharra daukagu eragile pribatuen enpresen arteko lankidetza, lehen aipatzen genuen bezala neurri txiki izanik, benetan etorkizuneko erronkei aurre egitekotan elkartu beharra daukate eta eskaintza osagarri baten bitartez kokatu beharra daukate merkatuetan neurri handiago bat lortuz. Eta hirugarren lankidetza mota izango litzake publiko-pribatua. Hori ere guretzako ezinbestekoa da. Hau da, bai eragile publikoek eta bai eragile pribatuek elkarrekin estrategia bat adostu eta bideratu beharra daukate. Lehenengo erronka lankidetzarena argi eta garbi. Beste bat nazioartekotzearena. Gaur egun eta azkeneko 7-8 urtetako ibilbidea ikusetak gero oraindik nabarmenago ikusten dugu benetan kanpoko merkatuetan dabilenak hobeto eusten diela etortzen diren krisi irauntzi. Eta horretarako ezinbestekoa da hor lanketa bat egitea. Beste bat formazioarena izango litzake, beste erronka formazioarena da. Formazioarena gure enpresen profesionalizazioarena, belaunaldi berriak erantzukizuneko postutan lehenbailen sartzearena, hori ezinbesteko erronka bada. Azkenean, inoiz egon dudan jende gazte kualifikatuena daukagu eskuartean, eta hori lehenbailen sartu beharra daukagu gure enpresetan. Eta laugarren bat aipatzekotan, ekintzailedasun, barne ekintzailedasun da diversifikazioaren aipatuko nuke. Hori ere ezinbestekoa da. Azkenean, gure lana egiteko moduak, gure produktuak berri inventatu egin behar ditugu etengabe. Azkenean, merkatuak aldatzen ari dira, joerak aldatzen ari dira, eta guk ezin dugu betikoan gelditu. Orduan, hori esaten erraza da eta egiten zaila, baina saiatu beharra dago. Nik esango nukena da, laburbiltzeagatikan komentario batean, azkenean, gure azken helburua izango litzake Tolosaldea bihurtzea, bizitzeko erakargarria den leku batean. Eta hori nola ulertzen dugu guk, kalitatezko enplegua eskaintzen duen leku bat bezala, eta ongizate maila egoki bat bermatuko duen leku batean bihurtuta.